Primeran, B2, 118 COVID-19. Ara, aspaldiko, zer moduz joan da isolatze aldia? Kaixo, luzea, zuek? Bai, luze. Baina tira, gogorragoa izango zela uste nuenik. Niri oso luzea egin zait, mendira joan ezin da egotea. Izan ere, ez zaituzu teilatuak azpian harrapatuko. Ederra txolopotea gero, koronavirusak ekarri duena, Benetan ba. Hori ez da normala. Nire ustez, apropos eragindako birusa izan da. Zuk uste? Ez daukat dudarik. Diotenez, 5G telefoniaren ezarpenak ekarri du hori guztia. Nola eragingo du telefoniak birus bat? Ba, ez dakit, baina teknologia hori Wuhanen hasi zen. Eta birusaren jatorria ere hantxe dago. Kasualitatea izango da, ezta? Bai, edo ez? 5G telefonoek uhin batzuk edatzen omen dituzte. Eta hoiek kaltegarriak omen dira. Beraz, Wuhanen derrigorrean hartu behar izan zuten txerto bat herritarrek eta horrek ekarri zuen izurritea. Barkatu, baina gauza serioa da. Eta homek, osasunaren mundu erakundeak, berretsi egin du birusak animalia batean duela jatorria. Eta froga guztien arabera, animalia batetik eratorria da. Nabarmendu egin dute ez dela inongo laborategian manipulatua izan. Gainera, Txinako gobernuak sendo parte hartu du jatorriari buruzko ikerketan.